Nikolas Alustiza, zorionak, bigarren txapelketa aurtengo denboraldia, Euskaldun txapelketako bigarrena zuretzat, Durandakoaren ostean, zorionak, egun benetan gogorra aurkoa. Eskerrik asko, egun gogorra aurkon, eguraldiak ez du bat ere akonpaina hau 140 kilometro zirkuito honetan, eta ondo, azkene magenek egun talde honde indartsua genukala, eta rekorrioa guretzat ona zala bagenikun hasieratik. Sufritzen ondo dakizuela, erakutsi dezuek gaur, hainbeste euria, hainbeste hotz, maiatzen gaude, baina ia otsaileko lasterketa bat zirudien. Bai, egia esan olako unik ez da goratzeten bizilta gainen, Valencia antzeko izan da, baina nik uste gaur eguraldia gogorragoa izan dela, eta hasiera notz asko pasa baina gero bukare aldean buelta eman dio, eta ondo bukau du. Sprintean lehenengo eta bigarren, Ikarrekin, nola prestatu dituzu azkeneko kilometroiek jakin da taldetxo hortan, nola iritsi da taldetxo hori? Bai, azkenaen lasterketa hau bi ataletan genuen banatu, lehenengo 6 buelta luzek ziala, eta gero azkeneko Urbasako 3 buelta horiek, eta hor indartsu iritsu harrinala harrienekoan, eta azkeneko repetxo horretan Urbasakoan mintei hasia betikan, eta alde modun 7 geratu geha, eta metarte. Zorionak. Eskerrik asko.